Emantzipatzea, etxetik irtetzea da, munduan zuen lekua aurkitzea, batzuentzat behar izan bat, beste batzuentzat ezinezkoa bihurtzen den zerbait. Hemen ditugu 3 kasu. Aizazuk 18 urte dituzu? Bai. Oraindik ez zara hortan pentsatzen hasi? Ez, oraindik ez naiz horretan pentsatzen hasi, izan ere urte honetan sartuko naiz unibertsitatean, eta hemen gaudanez, Leioan, ez dut pentsatu beste leku batera joalten, eta nire gurasoen etxean geratuko naiz. Beldurra handia ematen didalako beste leku batera joatea, eta ez dudalako beharrezkoa ikusten oraindik. Beldurra ematen dizu, zerk Bai. ematen dizu beldurra? Beldurra ematen dit hemen edo nire etxean eta nire inguruan ditudan lagunak galtzea edo harreman horiek galtzea behin betiko, eta joaten naizen leku horretan harremanak egiten saiatzea eta ezinezkoa izatea. Horrek ematen dit antsietate handia. Ziurtagabetasuna. Ziurgabetasuna. Bai. Fundamentuzko beldurrak direla esango zenioke, Asier, zuk 25 urte dituzu, Bai. Jada emantzipatuta zaude? Bai. 4 urte daramatzat ja Bilboandean bizitzen, batzutan gurasoen etzera boldatzen naz, ze azkenien emantzipazio hau ikusten da holan behin eginda eta jazta eta askotan itzuli behar gera. Eta nik uste dut antsietate hori guztiz justifikatuta dagoela. Nire kasuan sorte hona izan dut eta mugitu naiz, Eibarrekoa naizalako, alere Bilbon nau. Orduan, Euskal Herrin barru geratu naz, nire kuadriak nastatu indira, aldatu indira, baina banekien nola mugitzen zen asuntu guztia, baina kasu asko ezagutzen ditut, pertsona askokin bizi izanaz konpartitzen pixua, eta esperientzia asko entzun ditut, enun pertsona asko benetan bakarrik sentitzen dira. Bere etzetik kanpo dauze herrialde ezberdin baten, eta ez dakite nola integrau, eta askotan ez dute laguntzarik hori egiteko. Bereziki uste dut, igual Euskal Herrin pixkat itziagoak garela, kuadrilaren asuntoakin eta nola mugitzen garen, eta askok ez dut ulertzen nik adidez Kadizeko neska batekin izan nintzen, eta Logroñeko beste batekin, Peruko beste batekin be, eta askok esan doztate, hemen igual ikaskuntza mailan, igual masterra egiten edo doktoretza egiten, benetan bakarrik sentitzen dela. Ze bakoitzak bere lagunak ditu hemen, eta barneratzea talde horretan benetan zaila da askotan. Emantzipazioa dakarran arazo beste guztiekin. Nola iritzi hilabete bukaerara zure soldata prekarioekin, dakagun alkiler prezioekin, zaila da, eta ulergarria da, beldur horiek edukitzea. Ander, zuk 28 urte dituzu, eta momentuz gurasoen etxean mantentzen zara. Oin nabila pentsatzen emantzipazioa, eta batez ere, lan aldetik momentu on batean nagoelako, baina ondino nabil nire gurasoekaz bizitzen, eta oin dala urte bat edo alako zeuzer arte, argi eukin dut, nire aite eta nire amagaz bizi behar dutela. Baina batez ere hori ez dotelako, oin bai, baina ez neukalako hori kalitatezko lanpostu bat. Hipoteka bati edo alokairu bati aurre egiteko. Alokairu bati ez nire kasuan, argi dekoti hipoteka bati zingo berzala. Baina, eta oin nabil hori prozesu hortan, eta nire bai beldurra dekot. Beldurra dekozu, aurre egin behar dotxezu, zure bizitzan, aurre egin ez dotxezun gauze batzuei. Joan berzara ja banku batera, hipoteka ematen badozti edo ez, joan berzara, pisu bat ikustera, guztetan maiata, edo gero argazkitan oso polita ikusten duzu, baina gero benetan gauzak aldatu egiten dire. Eta hori bebai nire beldurre ematen duzte, eta bebai zandaben bezala,
batez ere, eske atxean itxi behar duzu, zure bizitzan zehar, zure gune segurua izan dan hori, ez? Ze azken finean gure etxea edo gure familia, kasi guztiontzako izan da gure babesa. Eta oin zauz, momentu hortan, atxean itxi behar duzula, eta aurre egin beste etapa bati, eta bai beldurra emoten dago. Zergatik deskartatzen duzu alokairua? Ez dakit, ni beti pentsatu dut alokairu baten sartzeko hipoteka bat eskatzen dodala. Azken finean, diru kopuruaren aldetik, nahiko parekoa izango da, eta gero, hipoteka bat ordaintzen badut, gero etxean, niura izango da. Karo, ni alokatzen badut pisu bat, gero hori dirua ez dator berriz niri. Ez beste pertsona batean txako da, eta gainera nire gaitasun ekonomikoa galtzen dut, apurka. Ze dirua ematen dutxet beste bati. Baina pisua erosten badut, hipoteka ordaintzen badut, diru hori bankura doa, baina gero berriro datorkizu. Zezura izango da. Zuen burua, daukazuen adinakin, zuen burua imaginatzen zenuten zaudeten lekuan? Ni txikiaz nintzenean 12 urterekin edo, esaten nion nire amari eta nire aitari, 18rekin egon nintzela nire kabuz, beste leku batean. Eta nire amak esaten zidan, horatzen dut, aizea, txoratuta zaude, baina zuk pentsatu hori egingo duzula, eta nik pentsatzen nuen, baina gaur egun, eta azken urte hauetan, pentsatzen egon naiz, eta ezinezkoa ikusten dut etxetik ateratzea. Azkenean nik ez daukat, ez daukat ingresos. Diru sarrerarik. Diru sarrerarik, eta sartuko naiz unibertsitatean nire ustez edo nik egin nahi duena da ikasten egotea, eta behar bada sartzen naiz enplegu batean, baina ez dut uste. Ze uste dut ikasten denbora handia emango dudala, eta ez direla oso gauza kompatibleak. Orduan nik ez dut ikusten urte batzuetara arte, ez dut pentsatuko horretan. Zuk zure burua imaginatzen zenuen zauden lekuan? Ez dakit, ez dut uste. Segurazki gitzekean nintzenean, 25 urte egiten zuztan, super zaharra izango nintzela, eta bizti osoa, eina edukeko nukela. Ez dakit, ez dut horregitzen nola pentsatzen eban txikitatikan, baina izadak azkenian, askotan zaila egiten da, ikustea zure burua 5, 3 edo 2 urte egarota, ze nire kasuan mentzat, lanaz asko aldatzen duzu, lekuz asko aldatzen duzu, etxe bizitza esan nahi dut. Orduan, zaila da eta pizkat zentzua galtzen du, aztea planifikatzen nola ikusiko duzu zure burua 2 edo 3 edo 5 urten zehar. Nire ustez bintzat, ze aldaketa asko dauz. Eta justu momentu honetan uste dut sozialki pilo eta aldaketa gauz ikusten, eta ez dakit. Ez da oikoena 25 urterekin gurasoen etxetik kanpo ikustea pertsona bat, gazte bat. Gaur egunez, baina ez dakit nire gurasoen... Horregatik, igual, zuk zenuen zure burua imaginatzen etxetik kanpo? Ez dakit. Nik benaiko independentia izan da ez beti, eta ez dakit 18 urtekin, baina nik uste dut beti pentsatu dut ezela nahiko gazte joango nintzekala etxetikan, baina ez dakit zeurtekin. Nire kasuan 21 urtekin joan nintzen, baina hori, izan naizela leku pilo batetan Bilbon barne, eta Europan zehar zenbat lekutan egon naz, baina ez dut uste inoiz pentsatu luketenik olako situazio batean egongo nintzakela. Bapes, ni ez. Txikitati aizea bezala. Ni beti esan dut, ni gazte joango naz etxetik, 30 urtekaz ja umeak izango da, lana, danatarik. Eta oin 28 deko daz, nire aite eta nire amagaz biziten dut, lanpuesto dekot, zorionez, eta umeak ez deko daz. Eta oso urrun ikusten dut hori. Baina bai pentsetan dut hori dela
Osea, azken finean, txikia zarenean, osea, zure referenteak zure aita eta zure ama dira. Eta, claro, nire kasuan aita eta ama, ni bigarren semeanaz, eta nire ama zituen 30 urte. Bazke, ni pentsaten, ni bebai, 30 urtegaz, ja, bi seme alaba izango dodaz, eta dana berdin. Baina, claro, gero realitateak desberdinak dira. Ez da berbera gure realitatea gaur egun, gure aitena euren hamarkadetan, izin zana. Zepanukan buruan galdera bat, eta joan nintzait. Bai. Deskribatuko iazue hitz batekin zuen egungo egoera. Bueno, nire kasuan igual estabilitatea esango nuke. Ni momentuan, igual lanpostua ez da super betirako izango, baina, bueno, momentuz nire diru sarrerak nahikoak dira mantentzeko, eta, hombre, nire kasuan, posik nago, ez? Baina, nomada izatez, posik egon behar zea. Egon kortasuna. Bai. Ziurgabetasuna. Nik ez dakiz ere ingo dudan, ez aurten, ez urrengo urteetan. Orduan ez dakiz ere ingo dudan, eta ez da pentsatu horretan, orduan uste dut hori dela nire hitza. Egon kortasuna esango nuke be bai. Azken finean lanpostu dekot, nahiko, diru dekot nire gauzak egiteko, posik nau nire bizitzagaz, ondino nire aitaten nire emonetxean nau, baina, Horri, erosotasuna, deituko zenioke? Igual gehiago erosotasuna. Bai. Egon kortasuna baino erosotasuna. Segurason etxean egoteak ematen du erosotasuna. Segurason etxean, eske, dana errazagoa da. Ez tozu egin behar ezebez, ez tozu ordaindu behar ezebez. Zeu zer txartu iten badozu etxean, zeu zer apurtzen badozu, zure aite edo zure ama dau konpontxeko, zu ezin baduzu. Ez dakit, azken final asko zer osoa da. Baina hala ere, hasi zarenean, dirua ikusten zure kontu korrontean, lanean badaukazulako egonkortasun bat. Esan duzu, Ander, hasi zarela jada emantzipazioan pentsatzen. Bai. Zer bilatzen duzu emantzipatzearekin batera? Askatasuna. Osa, libre, azke gara, hori argi dago, baina, azken finean zure gunea eukin, zure bizi proiektua garatzeko aukera handiagoak eukin, azken finean da hori, bakoitzak bere proiektua bilatzen du, eta pentsetan dut zure bizitza proiektua lortzeko ezinbestekoa dela zure etxe bizitza eukitea. Horregaitik batez ere, emantzipazio bidean nabil. Bizi daiteke ansietate puntu batekin, emantzipatu nahi eta ez lortzea? Ez. Nik uste dut ez, baina ezke nik antsietatea oso txardopairatzen dut, eta nik antsietatea daukadanean ezin ditut gauzak ondo egin. Esan nahi dut, emantzipatze nahi horrek eta ez lortzeak, sor dezake antsietatea? Bai. Nire ustez bai. Ze azkenean da nola gauza bat, zure bizitzen zehar lortu behar duzuna edo. Lortu behar duzuna. Beraz da, ez dakit nola esan, objektibo bat bezalakoa, eta ez baduzu lortzen, porrot egin duzu. Nire ustez, edo nik hori pentsatuko nuke. Bizitzan ondo joan zaizula erakusteko beste txek bat da, emantzipatzea? Bai. Bai? Nire ustez bai. Ezin zara, bizi zaitezke bizitza osoan zehar zure gurasoekin, baina nik ez dut uste inor geratu nahi denik bizitza osoan zehar haien gurasoekin. Zure bizitza izan nahi duzu, eta zuk zure familia euki eta gauza horiek guztiak orduan. Bai, izango litzateke porrot bat bezala niretzat. Gizartearen presio bat dago, familiaren presio bat dago gurasoen etxea usteko? Nire kasuan behintzat ez esango nuke. Nire kasuan uste dut egoeraren presioa dela askotan. Kanpora zoaz ikastea edo lan egitea eta ikusten duzu zure burua
beharrean, bertan bizitzeko beharra edo beste leku baten bizitzeko beharra, eta hori da, presio nabarmena. Nire gurasoak behintzat ez dute inoiz jarri olako presiorik nigan, eta ez dut entzun inorengan horrelako presiorik jarri dutenik. Sozietatea igual beste asuntu bat da, ze asko entzuten da sare sozialetan, eta generación de cristal edo deitzen digute be, ezakit, nire ikuspuntutik horrelako asuntuak pizkat berdin jata, eta printzipioz importantzia gehien ematen diodana da familiak uste duena, ez? Eta nire kasuan behintzat ez nuke esango, gure gurasoek presio askorik ematen dut dela etxetik kanpo goteko. Kristalesko belaunaldiaren zergatik da oso auskorrak zaretzelako? Edo asko kezatzen garelako, igual, zakit. Nik uste dut asko, aipatzen dugula salud mental, osasun mentala, ez, dugun arazo guztiak emantzipatzeko, lan egoerak asko kritikatzen ditugu, nik uste dut belaunaldi batzuk baino askoz gehiago, gure bizi kalitatea askoz gehiago dakagu ikuspuntuan, nik uste dut dela gehiago hitz egiten dugula, edo behintzat sare sozialak direla eta gehiago entzuten gaituztela, bariteke. Uste duzu emantzipazio prozesu batek eragin zuzena izan dezakela osasun mentalan? Bai, hombre, gero bakoitza bere kasua izukingo dugu, baina, bueno, nire kasuan adibidez, bai, antzietatea emoten da. Osa, ziurgabetasuna, ez dakizun orazoaz, zer gertatuko da nigaz mendik 5 urtetara, ordaindu ahal izango dut hipoteka, zer gertatuko da ordaintzen ez badut hipoteka, bai, guztiz. Bai, izan duan bezala, antsietatea ematen du, eta Anderrek esan duen bezala, ezin baduzu hipoteka ordaindu, edo porrot egiten baduzu, edo azkenean txarto jaten bazaizu, ezin baduzu gauzak ordaindu, etxera bueltatu behartuko zara, eta hori niretzat izango litzateke porrot bat. Orduan horrek osasun mentalean eragin handia izan lukela uste dut. Nik uste dut gizarte honetan porrota benetetan txarto hartzen dugula, ez? Eta gurasoen gana itzultzea edo, bai, normalian horrelako porrota bizitzen dugu emantzipatzen saiatzen garenak, benetan txarto sentitzen duzu. Antsietate asko etortzen da hilabetearen amaieran. Nola iritziko zaren, zure soldata nahikoa izango den, presioak egunez egun askoz garestiagoak dira. Orduan zaila egiten da, eta antsietate asko bizitzen dugu, eta depresioa be. Zer azkenian asko ikusten duzu, zure gurasoen etzera edo kasu askotan zure lurraldera edo herrialdera itzultzeko beharra, eta noski nik uste dut porrota bezala sentitzen duzula, eta benetan mila egiten dizula, ez? Porrot hori sentitzea, zaiatuin zara zure bizi proiektua sortzen, ikusi duzu ez zarela nahiko, ez? Askotan ez dela egia, askotan zure situazioa bertara eman dizu, baina, zaila da ez ikustea holan, ez? Zure zailak egin duzula, baina zure bizitza proiektua momentuz ez zarela nahiko horretarako. Kezka guztiai hauei buruz hitz egiten duzu lagunen artean? Edo honi buruz ez da hitz egiten? Nik ez dut hitz egiten. Bai, hitz egiten dugu, azken finean, nire kasuan, ia nire kuadria gehiena gau zegoera berberan. Danok gure herrian bizi, etxe on baten, merkea, danok gabiz hortan. Eta hori bebai garrantzitsua da, azken finean, osasun mentalari begira, ez? Ikustea beste pertsona batzuk, zure inguruko pertsonak, zure egoera berberan daudela, hori animoak emoten dutxuz, ez? Ez zauz bakarrik, ez dakit, arazoa partekatzen dozu, beste batzuekaz, eta hori pentsetan dut bebai oso garrantzitsua dela, osasun mentala mantentzeko, antsietatean ez jausteko, porrota hori bebai
ez sentitzeko, ez? Ikusteak beste pertsona batzuk zure egoera berberan daudela, hori lasaitzen du. Nomada belaunaldia ere deitze dizuete? Bai. Alde honik badauka? Bueno, nik uste dut baietz. Nik uste Zuk dut, bizi izan duzu. bai, nik nahiko bizin dut. Nik uste dut, nomada asuntua ez dola soilik bizilekuz. Aldatzea? Eh? Bizilekuz aldatzea? Bai, hori da. Be bai uste dut lana edo lantokiz aldatzea be, badakala oso zer. Nik kasuan asko aldatu indut, bitan. Adibidez, bizilekua azkenengo 4 urtetan batez be Bilbon edukin dut, baina asko mugitu naz Bilbon, igual 6 edo 7 leku desberdinetan egon naz. Ta prekaritate zentzu hori nagusitzen du, modu batean edo bestean. Eixa da, asko ikasten duzula, eta gaztea bazara ere azkenean malgutasun hori dakazula ondino barrelako esperientziak izateko eta prekariotasunan pixkat bizitzeko ondino ze asko ikasten duzu, ez? Bizi asko konpartitzen duzu pertsona askokin, mota denetariko motadako pertsonekin, eta bizi esperientzia horiek benetan aberasgarriak direla uste dut. Eta niri behintzat hasteko asko lagundu indostate. Baina izadabe antzietate asko dakarretza dela, depresio egoerak be, noski. Eta bueno, nik uste dut balantza bat aurkitzua behar dugula hortan, baina izada, ke askok egoera hortan aurkitzen dutela bere buruak, eta ez dutela nahi. Nire kasuan, bueno, momentuz ez dut hainbesteko arazorik. Olako nomada sentsazioa edukitzekon, baina uste dut pertsona asko nomada sentsazio hori ez dutela nahi izan, eta bertan bizi direla. Eskribatzen zuen gizartea da nahiko asfixiantea. Terapiara joatea tokatu zaizu inoiz? Bai, Niri ez. niri bai. Joan naiz psikiatrara eta psikologa ere. Urtenetan joan naiz psikologora, batxiller dela eta niri entzietatea handia eman dit, eta esan duzunez, gizartea uste dut oso, ezakit, oso azkar doala, oso produktiboa izan behar garela, eta nik hori bizi dut batxillergoan, nik denbora guztian egon behar nintzen gauza bat egiten, nik apunteak eramaten nituen askotan autobusean lagunekin geratzeko, eta eramaten nituen nire alboan, ze uste nuen ez neukala denborarik ezer egiteko, ez nuen bikotekiderik izan nahi, uste nuelako hori denbora estrabak zela eta ez zela beharrezkoa. Eta nik antsietate handia bizi izan dut eta ikusi nuen momentu batean nola apurtuko nintzela emozionalki eta nire amari eta nire aitari esan nien amaita apurtuko naiz eta gertatu baino lehen eta batxillergoa zapustu baino lehen joan nahi dut eta ikusi zelandoan eta berak zen neska bat eta asko lagundu zidan. Oraindik antsietatea sentitzen dut, baina hori da nire pertsonalitatea, ni naiz horrelakoa, baina berak lagundu zidan pizka bat lasaitzen eta nik gogoratzen dut ni askotan azterketak nituela sesioa eta gero eta niretzat sesioa joan baino lehen ni pentsatzen nuen galtzen arian ez denbora, bihar daukat bio azterketa, dira ez dakit zenbat gai, eta ni joten nintzen ara eta bueltatzen nintzen eta lasai bueltatzen nintzen zera eta ikasten nuen hobeto, niri asko lagundu zidan. Emantzipazio erraz batek, uste duzue, gora bera emozional guzti hauetan lagunduko lukeela? Bai, noski bai. Errazagoa izango balitz emantzipatzea? Bai. Hombre, errazago izango zen, eta antsietate hori edo txikiagoa izango zen, baina bueno. Eske etxe bizitza ez da gazteok dugun arrazo bakarra. Beraz, bai, lagunduko luke, ziur nago baietz. Baina, Zukander, esate duzu, etxe bizitzarena dela gazteok daukazuen erronkarik handiena? bai, baina ez da bakarra. Bai, argi dago. Ziur nago, emantzipazio erraza bat eukinez gero, arazo asko, bueno, beste modu batez ikusiko duzuz.
ja zure lehen esan duguna, zure bizitza proiektua nahiko bideratuta dekozu, zure leku segurua dekozu, baina, karo, gero pentsatu behar duzu lanean, zure bizitza sozialean. Ez dakit, halako geusek bebai garrantzi handia dekie eta bebai lehen esan duguna, produktibitatearena. Gero eta produktiboagoa izan behar bazara, gero eta porrot gehiagotara aurre egin behar dutxezu, ez? Beraz, bai, laguntzen duela, bai, baina hori ez da gure arazo bakarra. Zer aldatuko zenukete? Sisteman zer aldatuko zenukete? Emantzipazioa errazagoa izan dadin, ez dadin izan ezinezkoa bihurtu den zerbait. Bueno, lehen aipatu indugu ez, laguntza instituzional gehiago behar dugula, baina batez be uste dut garrantzitsua dela sortzen ditugun prozesuetan edo laguntzetan edo programetan edo denetariko den asuntutan, benetan behar dugula bertan pertsonak parte hartzea. Gazteontzat bada programa bat, gazteok be diseinatzea, bertan egotia diseinuan. Zerkotan ikusten dugu instituzioak interes handia dakatela laguntzeko askotan, baina ez dakatez egoera guztiaren perspektiba. Ez dakite guztiza, ze dagoen gertatzen. Eta nik uste dut, hasi behar gerala pentsatzen, arazoa gizarte osoaren arazoa bada, gizarte osoak parte hartu behar du soluzio horren eraikuntzan. Eta nik uste dut, leku gehiago eraiki behar direla gube egoera honen solventatzeko lekua aurkitzeko, ez? Nola egin dezakegun eta kodiseinu hau egiteko. Bai, hori, hasierrak esan duena, argi dago instituzionalki laguntza behar dela, baina gero bebai nire ustez oso garrantzitsua da pertsonen edo bakoitzaren empatia, edo solidaritatea aukitea. Azken finean, eske gero eta mundu ez dakit zelan esan. Individualistagoa. Bai, individualistagoa, dana oso materialista dana, ez hori, eta hori bilatzen da. Eta azken finean, noiz behin igual esan behar da, ze egoeradeko gazte honek nire pisua alokatu nahi duena. Igual 800 euro baino 500 euro eskatu aldotxe? Bale, igual 500 eskatuko dutxez. Eske hori niretzat da garrantzitsuena gaur egun. Solidaritatea eta empatia eukitea. Non ikusten duzue zuen burua hemendik 5 urtera? Nik gazten, eta nire gurasoetzean, segurazki. Baina oraindik hain urrun ikusten dut, eta ez dut horretan pentsaten. Nire herrian, nire etxean bizitzen. Nire etxe propioan. Ni kasuan ez dakit. Ni ikerlaria naz, gazteaz aparte. Orduan, pizka bat gehitzen diozu prekarietate horreri, orduan ez dakit, ideik ez. Nire kasuan ondio gazteana ezela uste dut, gazteana ez, noski baietz, eta uste dut, aukera dakadala, ez mantentzea nomada egoera hau. Eta 30ekin, uste dut, ondo legokeela ja astea etxe bat edukitzen edo pentsatzen edukitzea edo lako zozer, baina isa ezateako ez dakit Bilbon jarraituko dudan edo ez da Espainian, edo Europan jarraituko dudan edo ez, edo ze lan egongo dudan. Orduan, nire ikuspuntuz ez du zentzu askorik pentsatzea hemendik 5 urtera non egongo naizan. Isa 2 urtera ez da. Ez dakit. Momentu honetan, ondino denboraldiko lanean nao, alkilerra urte batekoa da, dena da 6 hilabeteen arteko edo urte baten arteko tarteko zozer, beti, nire kasuan. Zuen bizitza proiektuak entzun ditugu, eskerrik asko gurekin konpartitzagatik. Zuri.